Ikasleak gara eta bullyingari buruz antzerkia prestatu dugu. Antzerki hau eskola batean hasten da. Espero dugu zue antzerkia gustatzea. ¿No descubritu zuen gravitatea utzue? Galileo Galilei. Isil! Irati! Isaac Newton. Oso. Venga, egin ariketa. Maizu, konponera daiteke? Bai. Etortzen denean kenduko diogu aulkia. Vale, etortzen denean kenduko diogu aulkia. Tori zure liburu naskagarria. Ez bat dizu amaitu, 158 herrialde egin etxean. Orain hartu txirula. Venga, zue, joka. Ikasi, ez? Bai. Ez duzu ikasi, gutxi bat daukazu. Venga, patira joan. Usue zirikatzen eta molestatzen ari dira. Orain patioan amaitutako ariaten dugu. Kenduko diogu amaiketako zuetetari. Vale. Zelako gozea dut. Ni ere. Txalo, guazen. Eman! Ez. Pasa! Ez. Ez oso gustatzen zuen jokua. Guri bai. Venga, torri. Oso gozoa zure amaiketako, Bihar berdinek ari. Eta niri Bikoitza. Venga, gimnasiara. Venga, koldo eta zaier egin taldeak. Zapiaren jolazara jolastuko dugu, bale? Vale, azten naiz. Eane, Irate. Maialen, Osue. Arazte. Bukatu. Eta ni? Ja egin duzue taldea? Bai. Bale, venga, egin zenbakiak. Hau, zue, hemen zaude, ipini talde horretan. Ba. Lau. Ez du balio! Zorte txara ematen diguzu. Venga, etxera joan. Irabazi dugu. Irabazi dugu. Kendu motxila zuetetari, bale? Ekarri ena motxila itxuzia. Zu, egin etxeko lana. Erakundo guztia. Bai. Pues tori. Venga, guazen. Zergatik egiten didate hau niri. Nik ez diet ezer egin. Ez da posible.
zirikatzen jarraitzen dute eta gainera bere gurasoek ez dakite zer. Hurrengo egunean txango bat dute. Ursua? Xavier? Hemen. Ursuea? Hemen. Beatriz? Hemen. Eta bestea? Ez dakigu. Zertu dira hauek? 11 erdiak. Pasatzen ari zara, Badakizuet txangoan daukagula. Venga, ipiniko dizuet binaka. Ez, gula binaka. Ez. Bai. Ez. Alasne Maiarekin, Ursue eta Anerekin, Irati Ursuearekin eta Xavier Koldorekin. Venga, autobusera goaz. Ikusiko duzu Ursue. Ondo portatu, Bale. Ez dizugu pasatuko Ursuezeta. Ez pasatu, Bale, segundo pasatzen ari garen. Ja. Zuri bestigarria. Ez du gara, hasi jeitzen. venga, gasto batzuk hartu, niko noa komunera, bale. Botako dugu Ursuezeta horretara, ez dakira igeri egiten. Ba, eta iruretara! Lagundu! Nire hanka, lagundu! Zer gertatu da? Ane bakarri. Utsi hemen. Mediku bat, Gorbeia mendian. Benda bat ipiniko diot, eta horrela egun bat. Bai. Kaixo aita. Zer egiten duzu hemen? Gaixorik nago. Zer gertatzen? Buruko mina dut. Tostos. Bai? Irakasle nahi, zuan aita zara, bai. Mendian egon gara eta ane lakur batera botan dio Ursue. Ane, etorri hona! Ane hilko zait! Ez, violentzia bakarrik violentzia ekartzen du. Bai, egia da. Beraz, zurekin itxeko. Ba, venga, hor. Berez, han harrapatu dute eta Ursueiak hanka apurtzen du. Hurrengo egunean, eskolan Ursue hankarekin txarto doa. Sardina bat. Jolastu aldut. Bi sardina. Kaixo, jolastu aldut. Ziren, eltzatu ziren, eskin batean. Txi, guau. Kaixo, Arne. Ursue, barkatzen didazu mesedez, oso damututa nago. Bai, egin duzuna zuzako da. Badakit, ez dut egingo inorekin berriro. Vale. Begira zatoz? Bale, guazen. Bueno, hobeto lagunekin. Bale, Guztia lagundu. zeratu. Jarraitezala. Ikusten duzuenez guztio lagunak egin dira.